Ahotsa.info. Amabost urte bete dira gure auzokide Sara Fernandez Esparza autoistripuan hiltzela Valdemoroko espetxera bidean. Amabost urte dira auzokide eta herritar arruntok aldarrikatzen ari garela heriotza hori ez dela zorizkoa izan. Berariaz, diseinatutako politika krudel baten ondorio argia baizik. Sara bezala, beste amabost heriotza izan ditugu Euskal Herrian. Sara Fernandez dispertsio politikak eragindako biktima dela onartu du udalak. Beste pausu txiki bat. Baina pausu da. Os miro y veo una familia capaz de mirar de frente al fantasma la política de dispersión y sostenerle la mirada durante tres décadas. Con cada kilómetro recorrido le ponéis un nombre. Con cada abrazo, con cada sonrisa, le dais apellidos. Y ya no tiene dónde esconderse. Orain dela, amabost urte, galdu genuen Sara. Errepidea, kilometroak, dispertsioa. Eta bidaia ez da amaitu. Nora zoaz horren urruntzara, distiratxu lagun, askatasunaren bila. Nora zoaz horren urrun, gure alaba, zoriontxu arroaita, justiziaren bila. Dizdiratxu, garbi bidean, ama, egia dadila. Sara, guk eraman goldugu zure irribarra. Mila ezkar. Ahotsa.info.